Poltsikoak dardar daudenean promozioek, deskontuek eta erregaluek merezi dute. Naiz eta ordaina ilaran orduak ematea izan. Hauek guztiek etekinen bat aterako diote itxaronaldiari. Sari nagusiena baina ilaran egon diren lehenengo 50 jaso dute. Gau osoa bertan eman dute askok. Mucho frío. 5 mantas y aún así mucho frío. Hotza eduki duen arren merezi duela dio Mariak. Arrigorriagatik etorri da gurdia eskuratu nahian. Pues pescado, carne, fruta, de todo y bacalao. 6:30 bertan egonda Txomin Laudiotik etorrita. Sí, ya había gente. He hecho el número 28. Eta 28. izan da. Karroetan ez dago ez arrosik, ez eta dilistarik. Dendan saltzen dena baizik. Legatza, langostinoak, bakailaoa, iritsuletak, solomoa, perretxikoak eta fruta. Hombre, entre 80 y 90 euros. Más o menos, más los 10 euros de bacalao, pues casi 100 euros se llevan hoy. Denda berria promozionatzea nahi zuen supermerkatuak eta jendeak ateak zabaldu orduko atera dio probetxua.